Ikaragarriak izan ditu Patxi Ruizek, buruz buru txapel bat irabaztera ere iritsi zen. Aimar Olaizolaren aurkako final hartan xeatu egin zuen Aimar oso gaizki zegoen orduan, eskuinez ezin zuen pilotarik kasik jo ere egin, baina hala eta guztiz Patxik berea egin zuen eta askoz gehiago izan zen eta hortxe dauka txapel hori. Asko jokatu du, askoz gehiago jokatzeko doainak ere bazituen, baina azkenengo urte hauetan bizkarrezurreko arazo handiak izan ditu, herniak zituen, ebakuntza bat egin zion, prestigio eta esperientzia handiko mediku batek, baina beti izaten dira arrisku handiko ebakuntzak eta Patxi ez da osatu eta hemendik aurrera beste bizimodu bati ekin beharko dio Lizarrako pilotari handiak. Pena ikaragarria, Josean. Bai, berez bedoaiek eta erakutsik maila ikaragarri izan dula, baina urte gutxitan da demo gutxin. Eta guaindi oso gazteik, ia lesio asko izan da gaina, eta guaindi pelotako sasoiko benen erretiratu beharra izan dik eta pena ikaragarri edek. Doain ikaragarria zituen mutila. Oso tente jokatzen zuena eta horregatik kostazaiok behar bada jarraipen gehiago izatea eta gutxiago galtzeko eta ere horixe falta gerria gehiago